Bueno, ez dakit zergatik naizen bertsolari, ez? Azkenean, bizitzan kasualitate asko izaten dira, ez? Batzuek patua deitzen duten hori, eta lehen 1000 aukera izaten ditugu megarenean, saiatzeko, pilotan, bian, ez dakit zertan, dantzan, zaldiekin, eta ikastolan ere bertsotan aritzeko aukera izan zen. Eta gustatu zitzaidan, eta gero hortan segitu nuen, eta gero arian azkenean zure barnera sartzen duzun elementu bat gehiago da, eta azkenean nire nortasunaren parte ere badelako naiz bertsolari, eta hola bizi dut behintzat nire barneko gauza bat bezala. Nire helburua edo gehien bat individualki mintzatzeko nahi nuen urratsez urrats joan. Bertsoak hori du, egunaren arabera hainitz baldintzatzen aldela zure jarduna, nahiz eta oso ongi jakin zendako hola pasatzen den, baina pasatzen da. Eta orduan baziren bi etapa, lehenik bazen kanporaketa, eta kanporaketara joatean kanporaketatik ateratzea zen helburua. Helburua bete da, orain finalerdietan naiz, eta beste helburua finalerdi horiak ere langa hori pasatzea, eta ikusiko finalera heltzen garen, eta hala baldin bada, finalean beste helburu batzuk ezarriko dizkion nire buruari. Ez dut uste protagonismotik hartzen dela, azkenean txapelketa lehia bat da, eta lehiak duena da lehiatzera joan behar zirela, eta orduan lehiatzera baldin bazoaz normalean irabaztea da helburua. Eta azkenean saio on bat egitea bat da helburua, noski beti hobe saio ona eginda, baina lehiantzarenean batez ere nik txapelketa honetan ikusi dudan mailan saio ona egin behar da lehiatzeko. Eta lehiatzera zoazenean ere zure burua zitsura ona eman nahi duzu eta gustura gelditu behar zira, eta hortarako saio ona egin behar da, eta orduan horregatik uste dut erraten dugula saio ona egin nahi dugula. Finalak azkenean saio berezi bat da, ez da besteak bezalako bertso saio bat. Badakigu 1700 gora jende bilduko direla, horrek ematen dio bakarrik dimentsio berezi bat, baina finala ere da sinbolo bat, batez ere gure lurralde honetan euskaraz aritzea eta euskaraz jostatzea ez dakit gaizki ikusia den edo ez, baina behintzat gauza bitxia da, eta finalean izan da indar hori erakutsiz, hainbeste jende bilduta erakusten duzu euskaldunak bagarela norbait, eta euskara badela zerbait, eta horregatik da ere, garrantzitsua pixkat indar sinbolo horren parte sentitzea. Oraingoz izan diren saioetan uste dut ongi doala, txapelketa. Jende aldetik kanporaketetako formatuak nahi zuen goxotasun hori bilatu, bertso afariekin, eta uste dut goxotasun hori atseman dela. Muskildikoa niri gustatu zitzaidan hainitz, jendearen aldetik giro oso beroa eta polita zegoelako, beste bertso afaritan ere ongi pasa da, eta nik uste dut gaztetasuna aipatu dugu beti, eta egia da hor gaztetasuna argi egon dela, gaztetasunak dituen
honekin, alderdi honekin, txispa asko izan da, bizitasuna, gauza politak, ateraldi onak izan dira. Batzutan gaztetasunak ekartzen du ere petxo batzuk atera direla, foto batzuk eta beste, baina nik balorazio positiboa egiten dut orain arte. Ekiri buruz erran, nik uste dut duela 2 urte erakutsi zuela, baduela gaitasuna, eta saran ere alde batetik erakutsi zituen, zorroztasun hori, nik uste dut zorroztasuna dela bere arma, humorea zorrotz erabiltzen du, baditu oso ateraldi onak, kolpea badu, eta uste dut maila ona duela, eta saran errantzuen gutxi aritu zela, baina gutxi arituz oso ongi aritu da, gain gutxi aritua izateko, eta pentsatzen dut maila honeko bertsolaria dela. Odei egia da, askotan entzuteko parada izan dut, berekin entrenatzen aritu izan garelako. Odeiek duen gaitasun handia da, jendea hunkitzeko gaitasuna, emozio hori ematen dio bere bertsoari eta oso barnera iristen zaio jendeari. Gero badu bai kantaeran, bai argudioetan gaitasun hori, eta teknika aldetik uste dut oso ongi ari dela. Nik uste dut bertsolari handia dela nire ustez, eta agian oraindik ez du halako izenik edo, nahiz eta duela 2 urte markatu zuen, jendearengan gelditu, baina nik uste dut bertsolari handia dela eta hala ezagutaraziko diotela. Gilenek badu eskola klasikotik, badu klasikotasun hori, bere kantaeran eta bere plantan. Eta Gilenek badu ere umore fin bat, berea den umore hori, berezitasun hori, eta uste dut entzun nizkion gauza batzuk aierran, nintzen saioan izan, baina entzun dituen saioak, eta uste dut bere nortasun hori ari dela, bere finezia horretatik eta bere planta klasikotik arago ari dela bere bidea egiten, eta segi dezala hortan. Xumaien indarra nik ikusten dut arrazoia dela, Xumaiek baditu oso arrazoi onak, ofiziotan eta laguntzen dizkizun arrazoiak, pixu bat ematen dio bertsoari, sendotasun bat, pixu bat, eta egia da nik uste dut kantaeran ere bere bidea atseman du, agian ez du batzuek duten ahots, Lizasoren ahots bat, baina atseman du bere arrazoiaren indar hortan moldatzen den kantaera kantaeran aritzea. Eta hori da, nik uste dut bere buruan ere konfiantza irabazi duela azken urteetan, agian hori ikusten nion gazteagotan peitxo bezala, bere buruan konfiantza falta, uste dut ari dela hartzen eta oso estimagarria da bere bertxokera. Ametsi buruz erran, deia errana izan ez dena, denek badakigu, ze doai dituen, nik ez dakit gauza berri edo originalago bat erratekotan, erranen nuke arriskatzen duen bertsolaria dela, doai handiak ditu, asko landu du bertsoa, teknika txalogarria du, baina txalogarria duen jarrera, jarrera hori da beti arriskura doa, ahalik eta gehien lantzera, beti ariaren gainean aritzera, eta noski lortzen duenean sekulako emaitza lortzen da, eta jendea harritzen du. Batzutan ere erori egiten da, baina uste dut hori asumitua duela, arrisku hori hartzen du, emaitza bikaina delako, ona ateratzen denan, nahiz eta batzutan gertatzen zaion pixkat erori edo erorikotxo bat hartzea.